Kaixo Jon Begiristain naiz, arkitektoa, momentu honetan arkitektura eskolako zuzendaria. Gure eskolan arkitektura karrera irakasten da, eraikinak egiteko, diseinatzeko, zaintzeko, konpontzeko edo gaitasunak ematen dituen karrera. Arkitektura alor humanistiko bat dauka. Hau da, ideien munduan edo sorkuntza munduan aritzen den profesio bat da. Zentzorretan, KS-gune guretzako garrantzia handia eduki dezake lotur horiek sustatzeko eta indartzeko. Ekar dezakeen gauzarik garrantzitsuena da profesioaren berdefinizio batean laguntzea. Eta orokorrean, konfigurazio sendoago bat egitea. Zentzorretan, KS-gune bezalako iniziatiba batek lagun dezake elkarlanaren bidez ekoizpen hori sustatzeko eta indartzeko.